Elkarrekin Podemoseko bozeramailea legebiltzarrean. Lander, Gasteizko Ganberako gainontzeko taldei adierazpen instituzional bat aurkeztu berri diozue, atzoko bortizkeria hori salatzeko, eta etzaizuelako gustatu Mariano Rajoyren gobernuak prozesu honi buruz egindako kudeaketa. Bai, argi dago alderdiok zerbait esan behar dugula, ez bakarrik Rajoyk egin duen kudeaketari buruz, asko hitz egin baitugu azken asteotan gertatzen ari denari buruz, baizik eta baita ere argi salatzeko atzoko bortizkeria, argi salatzeko nola atzo estatu demokratiko batean jendea bozkatzen saiatzen ari zan eta bozkatzen saiatzen ari zan artean polizia porrekin beraie jotzen ari zan. Beraz, gutxienez uste dugu ez bakarrik alderdi bezala, baizik eta erakunde bezala Eusko Legebiltzarrak zerbait esan behar duela oneri buruz. Zure alderdiko buruak Pablo Iglesiasek esan du Rajoy Moncloatik atera behar dela, Ada Colauk Bartzelonako alkateak adierazi du Rajoy ankerkeriaz jokatzen ari dela. Zer egingo duzue, zuen ustez haino kerre jokatzen ari den Mariano Rajoy gobernutik ateratzeko? Bueno, guk bat dakizuten ez, ja aurkeztu genuen zentsura mozio bat bere egunean, esan aurrera atera eta aurrelako gauza bat egiteko lehenengo ikusi behar dugu aurrera aterako dela, eta momentu honetan ikusten duguna da alderdi sozialista ez dagoela klabe horietan, ez azkenean Pedro Sánchezek argi utzi du Rajoy interlokutore bezala, uste duela Rajoy interlokutorea dela elkarrizketa hau aurrera eramateko, Kataluniaren asuntoaren elkarrizketa aurrera eramateko, eta guk lehenengo gauza da berarekin hitz egitea, esan diogu ja uste dugu oker zaudela eta konbentzitzea Rajoy ez dela interlokutorea arazo konpontzeko, baizik eta hor aldaketa bat egon behar dela gobernu horretan. Indarkeria salatzen duzue bai, baina referendumaren emaitzari baiezko horri 2.200.000 boto horiei zilegitasuna ematen dio Podemosek? Bueno, zaila da, azkenean, balorazioa egiten duzunean, zaila da guk argi utzi genuen bere egunean, uste genuela ez dituela berme osoak referendum honek. Eta atzo ikusi genuen ere, partaidetza ehuneko 45ekoa izan dela horrelako zerbait. Beraz, zaila da zilegitasun osoa ematea referendumari binkulante bezala hartzeko emaitza hau. Baina, baitare argi dago atzo mobilizazio oso handi bat egon zela Katalunian, argi utzi zuela erabaki nahi zutela, erabakitze eskubidea nahi dutela, beraien etorkizuna aurrera eramateko, beraien etorkizuna aukeratzeko, eta mobilizazio horri zilegitasun osoa eman behar zaio. Eta argi dago atzo mezu oso argi bat bitalizioa gobernuko Espainiari herri katalanak, eta mezu horrek zilegitasun osoa badu. Zuek hortaz elkarrizketaren bidea defendatzen duzu une hauetan, ez da? Bai, noski, elkarrizketarena eta baita ere... Baina, barkatu Martínez jauna, Puigdemont presidenteak orain ez dut uste elkarrizketa abiarazteko asmoa duenik, izan ere, berak alde bakarreko independentzia aldarrikatuko duela dirudi? Beno, hori egia da, bide zilegia dela alde bakarreko bidea hartzea, baina guretzat ez da konponbide oberena. Ez bakarrik estatuan dagoen arazorekin, baizik eta ere Katalunian badagoelako ia jende erdia, ez duela nahi independentzia, eta horrek negoziazio bide bat behar duelako. Horregatik defendatzen dugu elkarrizketa, guk argi ulertzen dugu, atzo gertatutakoa ikusita, Rajoyrekin oso zaila dela hitz egitea, eta argi ikusten dugu ere, herri katalanak eta Kataluniako gobernuak ez duela nahi hitz egin Rajoyrekin, baina hor beste interlokutore bat egon daiteke, eta hor gauzak beste bide batez konpondu daitezke. Alde bakarrako bidea ez da gure bidea, guk argi hori utzi dugu beti, eta naiz eta Katalan gobernuaren zilegitasuna errespetatu behar dugun, baita ere gure dudak ditugu bide honekin. Eta Puigdemontek independentzia aldarrikatzekotan, zuek alderdi bezala aitortuko zenukete, ez zein izango litzateke zuen jarrera? Gehiegi aurreratzea da hau, azkenean oraindik ez dago aldarrikapen ofizial bat, momentuz esan du berak emaitzak eramango dituela legebiltzarrera, edo han Kataluniako legebiltzarrera, parlamentura,
eta hor legeari jarraipena emango diola. Ez dakigu ze denboretan, ez dakigu segun eta ez dakigu independentzia lauean aldarrikatuko duen, edo negoziazio bide bat irekiko duen Espainiako gobernuarekin independentzia beranduago aldarrikatzeko. Beraz, oraindik ezin dugu horrelako balorapen bat egin, ez dakigulako zer gertatuko den konkretuki, eta zeintzuk izango diren, Kataluniako parlamentak hartuko dituen erabakiak. Lander Martínez, Elkarrekin Podemoseko bozeramailea Gasteizko ganberan, mila esker, egunon Euskadirekin.